Ni harritzea nahi baldin maguen, lortu duk. Zergatik jarri duk itzordu hemen? Ba, opari bat ekarri diatik. Ez duk letu hau, ez? Hombre, inaz, banaz, ez? Ba, letu, zagasi lehenengo herrialdetik, lehenengo salditik. Nik entzuniko lehenengo bertso saioa 1960an izan zen. Bizkaiko txapelketako finala Juan Muartegik irabazia. Enintzen larro hartu irabazleaz, bigarrenaz ez ganerako partaidez. Nire gomutan geratu direnak 60 plaza bete jente eta bertsogintzaren egintza orokorra dira. Neure burua irreal sentitzen neban. Bat-batean, niretzat erdalerri arrotza zen Bilboren bihotzeko 60 plaza erdian, neure munduaren agerraldi miragarrietako baten entzule nintzen. Hemen deskurritu zian orduan, bertsolaritza Xabier Amunizak. Bai, berak hori azpimarratzen dik, ez? Berarentzat deigarria zuan, erdalgunearen erdian bertsogintza eta jente bete ikustea plaza. Eta niretzat toki berezia duk hori ere, ze igual gu, hain zuzen ere, Paiatarrak gaituk, erdal mundu hori oraindik. Guk historia asko entzun dizkiau plaza honi buruz, baina amaren ahotik gehiago, gure amaren aitak, aitona zenak, hemengo ambiguetan egiten zian lan. Ambiguak dituk taberna txikiak, zezenketatan jartzen zituztenak. Eta gainera, historia asko ama kontatzen zian esaterako, hemen ezagutu ziala Aba Gardner eta Marilyn Monroe egun batean, eta gainera Aba juntzala aitonan ambigura eskatzera un chato de manzanilla. Zehazki, eta... Zuen aitonai! Bai, aitonai, eta gainera ura hartu, karo, etorri zan ura torero bat eratzen izanako hori da. Eta justo, zezenketa hasi baino lehen, plazako presidenteak eskatu zion mesedez, eskotea tapatzeko. Jende dena ari zelako gira, garairako ekarri omentzean kriston eskotea eta Bilborako hori esan zuan, akaso bertsogintzak sortu etzian kolpe hori edo Amurizari eragintzioan arredora, Amurizari eragintzioan hori bera. Olakon bat izango zuan. Bueno, eta Amurizak hemen nun deskubritu bertsolaritza? Nik ikastolan, zorionez gure ama ark erabakizian gu euskal mundura ekartzea, beste dimensio horretara sartzea, eta gu hasi gintuan Fredi Tabiok oso adin bertsuan, lehenbizi Joseba Santxorekin eta gero berehala Jon Lopatigirekin, nik esango nuke Bizkaiko gazteen eta bertsolarien ia eguneko eguna bezala bai. Guazen beste dimentsiora, guazen erdira. Ikustu alduko eure burua, con el traje de luces. Neoprenoa bezala, hola, odoloste style. Impresionatu egiten dik, Izugarri. Beldurreztan nikorik ez? Zuek goituta zaudete hau duzuen lekua? Bai, hemen, hola, ezberdintasun bakarra Bizkarrean ere jendea dagoela. Igual gu horretan aktoreagoak gaituk eta beti publikoa izaten diago aurrean. Hiri irakurri izan diat, bertsolaritzak ez ote duen infraerabiltzen aktoretza. Alegia komunikatzeko erraminta eraginkorra dela eta ibaiz erabiltzen duenetako bat. Beti aldarrikatu izan diat eta gainera kanpotik eta barrutik. Iruditzen zaidak aktoreen komunikazio gaitasunak bertsolaritza ikusteko egiten duela. Bertsolaria ikusi behar diago aurpegian ze transmititzen duen eta ondo iruditzen zaidak estatikaren estetika, bertsolaria geldi, solemne, horrek indarra ematen ziok bertsoari. Baina zortziko txiki batean, sudurra ipatu nahi baldin baduk, silaba bakarrean, ze esan behar duk? Zein duk sinonimo bat sudurrana silaba bakarrean? Hau, eskua mugitu, erabili, etzekiat, horrek frogatzen dik, ez hori bakarrik, keinuen indarrak, bertsolariak ikustekoak garela. Eta gero barrutik, aktore gisa ere, bertsolariak mikrofona aurrean jarri eta gaia jartzen diotenean, ia urdun gelditu haiz eta ez dakik abortatu ala ez. Ni sekulaen hauk aurdun geldituko, baina momentu horretan aktore baten barruko lana egiten baldin badiat, urgentziak eraginda jendaurrean egonez, saiatuko nau nire barruan erabakitzen hori. Eta nik egingo niken kasu horretan, gaur egungo Xabik, emakume aurdun dagoen emakume batek, egoera jakin batzutan da, bapatean bi horiek, fusio bat egingo ditek, hirugarren erbin bat sortuko duk, sekula existituko ez dana, baina nik neure burua ezagutuko diat. Eta hori dena, aktore izateari atea irekitzen baldin badiogu pixkat. Bueno, egon nuan, torero bat,
Euskalduna, Debakua, Egaña izenekoa. Eta Egaña beak, Aita itsasgizona zuten paiatarrek, eta Xabik esan digu beraien etxean Singapur zizurkil baino gertuago zutela umetan. Aitaren uharari segitzen diola dirudi ez baita luzaroan geldirik egotekoa. Renon izan naiz, Kuban, Mexikon, Brasilen, orain pabera joatea irakastera, eta egonaldi luzea egin du Birminghamen. Euskara irakasle edo, ze ikasi du egonaldi horietatik? Hombre, bidaia bietan denetan, nik esango nikek igual bi talde harin egitearren, baina batzuetan joan izan hauk aditu o ikastera o akademiara eta jakitera, bai itzulpengintza izan, bai bertsolaritzaren inguruan ere, Renon esaterako horregatik egon ninduan, edo Kuban aldibidez, baina beste batzuetan ere joan izan hauk bertsolari moduan, kantatzera, ikusterango improvisazioa nola dan, nola bizi dan, azken batean ez diabaztu behar guk hemen egiten dugun hori munduan, beste leku askotan egiten dela, beste tradizio askotan. Eta igual egia da azkenengo hauetan Birminghamen bereziki aukera izan dudala ikasitako bi horiek uztartzeko, eta Foleik askotan esaten zian esaldi bat izaten zen, nik banuela bentaja bat bertsolaritza aztertzeko, nik txori ornitologoa nintzelako. Berak esaten zian, bera ornitologoa zala. Baina hain zuzen ere esaten zian, bi igbiak dauzkak, txoria eta ornitologoa izorrean, badakik zergatik kantatu ze pasatzen da marruan, eta kanpotik ere nola begiratu. Eta egia da horretan ibili naizela azken boladan, bi horiek uztartzen. Kanpoan izan duk aukera bertsolaritza, ahozkotasuna ikertzeko, eta auker espaldin managok orain ere aukera izan baduk, edo seguru nagok izango duela kanpora joateko. Ez aldek pixkan absurdoa, hemengo ondarea ikertzeko kanpora joateko. Absurdoa eta penegarria ere badu neurri batean. Azken batean, ikustea atzerrian zenolako garrantzia eman eltzaion, edo niri hain zuzen ere ateak ireki aldizkiatela bertsolaritzari buruz ikertzeko eta segitzeko, eta Euskal Herrian ez diau, ez unibertsitatean, ez kanpoan ere ikergunerik bertsolaritza behar bezala lantzeko eta garatzeko, eta guk hemen diegun altxor bat duk niretzat, badu frustrazio handi bat. Kanpora joan beharra, kanpoan profeta ibili beharra nolabait, hemen askoz gustura. Moiua, ze erakutsi behar didak orain? Erakutsi hola, nik uste dut igual mokau bat ere egin aldugula, ez? Eta Bilboko gauza tipiko majan. Guazten, hemen geldituko haitu, bale? Bale. Segi. Behin gertatu zitzaidan Oxford kalean paseatzen, neska batek urrunetik. Bai, nik izan da. Zeu zebi paiasana eta. Bai, zitzu zuen hemen da zeu? Ez esatzea. Eta ez, ni hemen bizina, zoin, ez dakizar galdakotik lanera, eta ez dakizar. Baina zeu hemen bai, da zen bertzozei eren bateko zudenik. Ez, Londresera betor geinke guke bertzolariok, Toduzetan bertzutan etorri, mundiala. Horidek, hau duk orduan. Bai, sandwich de leme. Eskerrik asko. Oso gozua, eskerrik asko. Eta zer digonek, ze osagai? Hori da, hori inorketzekik, hemen bazagoko lako zurrumurru bat, inorketzekik zehazki zer duen, saltsa dan, zer dan, baina horretik behitu ikusten duk inguruan jende guztia ordu ondan da sandwichakin, bazpare, benetan hau oso gauza bilbotarra du. Gero, laurotakoa txarribo da izango da, baina honek ere... Bai, kolore pixkat ere, bezatiat, etzeki hau da ez galdetu ez ditek esango. Sekretua du. Hainbeste saltzakin derri horren berriko, na? Bueno, ia a ber. Mundiala. Herrimina ahaztuta, ze gauzatxo botatzen ditu faltan? Kanpoan abilenean. Hombre, gauzatxoak eta hola lagunek bazakitek. Adibidez, Inglaterran bizi izan naizen bitartean edatenian garagardoa eta tea. Eta hona etorri eta ardoa eta kafea. Irutu zaidalako han hobeak direla garagardoa eta tea eta hemen ardoa eta kafea. Eta bintzat tradizio handiagoa da hola. Eta gero bestela enikek esango faltan bota dudanik gauza handirik,
Beitu, adibidez gertatu zitzaidan hori bai bertso plazekin. Erabakinen Inglaterrara joan esanien, bueno, ez diat bertsotan ingo, ez diat erau jarriko bertsotan ez da oinez, ez bestela, eta ea noiz sortzen zaidan gozea, eta lau 5 hilabete tardatu nian. Baraurik? Bai, bertsorik egin gabe, eta lago batean... saretik edo? Ez, argian ere, justo tarte hortan, enian bertsorik idatzi, desintoxikazio bat egin nahi nian, eta egia da gero, hori bai, igual bai faltan botatzen nula. Saio jakin batzuk, edo bertsoaldi jakin batzuk etzekiat. Egia da, eta hortan, ematen du futbolean ez bezala, kanpora joatea garesti ordaintzen da bertso plazatan, da hori igual bai sumatu diat pixka bat. Gustatu zeideak, Bai, ez da? Venga, hala, ekin. Marrana bat, kritzona. Bai. Baina puta madrekoa. Bueno, baina ofizioz itzultzailea ez. Zubilan egiten duk, hemen Euskal Herrian bi alderdi zeudek, segondo ekarri dudan gaia. Euskaldunak eta erdaldunak, nola egin bien arteko zubia? To galdera. Bai, berez, hombre, erraza ez duk, baina nik uste diat, adibidez gure amak, gure gurasoek asmatu zutela hortan. Azken batean, zezen plaza berean egon nituan, gure ama antxe gotezuan, baina gure amak Amuriza etzian ikusten. Amurizaren berri etzian, bertsolaritzari buruz etzekian ezer da. Amurizak ordea, bere liburuan adierazten dik miresmen horri erdalgunearen erdian bersogintza sartu zuelako, ez? Nik esango nikek gure kasuan, Paiatarron kasuan zehazki, bertso eskola eta bertsolaritza izan dela dimensio batetik bestera salto egiteko ate interestelar horit. Gure amak ere eta guk ikusten diagu Bilbo 100%. Ikusten diagu erdaraz, bere osotasunean, baina euskaraz ere bai. Eta euskaraz beti egongo du Bilbon edo Euskal Herriko edozein tokitan portzentaje bat. 100 bat, izango duk batean 105, eta bestean 135 o 180. Eta benetan Euskal Herrian, hegoaldean behintzat, 100% bizi nahi duna, horrek jakin beharko du bi dimentsioetan egoten. Euskal dimentsiokok bazekiagu. Kontua duk, erdaldunak ez dira konturatzen. Tarta zati hori jaten galtzen nahi dian da. Horregatik egin behar duguna da Bilbok indun bezala, bigarren sektoreko zubiak bazeuzkak, baina hirugarren sektorekoak ere egin dizkeik. Bigarren sektoreko zubiak ditu Bilbon ireki egiten dituanak, zarrak. Itxasuntzia pasatzeko. Gutxi dituan Bilbo berri honetarako, eta hain zuzen ere Bilbok igualek hasi behar dik. Bilbo berrirako, elean hitzerako, hizkuntza ekologian oinarritutako hiri bat izateko zubiak behar dira. Zubilana ezinbestean. Bale, oen trago bat atuko pozan. Bueno, guazen. Bide batez esan diak Amurizak ez zula zuen ama ikusten, Amuriza iguala bagan Iberian goan. Euskalo, eskoteak egon ez... Gaur egun Hernanin bizi den arren, Bilbon etxean sentitzen da. Eta poza lizentziatuaren kaleko giroan eroso dabil Xabi. Futbol kontuan dena dela, ez zubigintza eta ez neutraltasunik. Aitona zena, Atletik klubeko bazkide sortzaile zuten Paiatarrek. Eta haren borondatea betez, talde zurigorriaren bazkide da Xabier, Paiatar gizonezko guztiak bezala. Futbolaz sekretu batzuk esan dizkigu algortarrak, baina ez dira hemen kontatzeko modukoak.